Alright, DJ, put the needle on the record. Goi mailako hezkuntzaren aurrekariak batez ere akademia greko klasikoetan eta unibertsitate islamdarretan aurki ditzakegu. Alabaina, unibertsitateak gaur egun ezagutzen ditugun bezala 11. mendean sortu ziren, Erdi Aroan. Unibertsitatea klase hegemoniko bat indartzeko helburuarekin sortu zen, gidari eta buruzagi politiko eta ekonomikoak hezteko. Goi mailako hezkuntza pribilegiatu gutxi batzuen esku geratzen zen bitartean, B mailako hezkuntza etxeko esparrura mugatzen zen. Familian bertan ikasten zen oinarrizkoena. Elizan balio morala ikasten zituzten. Hainbat etxetan herriko gazteak biltzen ziren irakurtzen edo idazten zekien helduarekin. Eta eskulangileek aprendizei ofizio erakasten zieten. Industria iraultzan, ordura arte merkataritzan, aritutakoek botere ekonomiko handia lortu eta fabrikak sortzen hasi ziren. Bertan, eskulangileak kantitate handitan produzitzen aritzen ziren. Ordura arte nobleziaren esku egondako boterea burgesiak eskuratuko zuen. Hezkuntzaren kontrola hartuko zuen estatuaren bidez, ordura arte elizaren eta nobleziaren esku egon zena. Produkzio eraberriari erantzuteko, hezkuntza jendarteari zabaltzea erabaki zen. Horrela, eskola txikiak, burgesiaren sementzakoak eta handiak, herriarentzako sortu ziren. Txikietan burgesiaren esku zeuden ezagutzak, jarrerak irakasten ziren. Bitartean, B mailakoan oinarrizko baloreak, ohiturak eta fabriketan lan egiteko beharrezko ezagutzak ziren irakasten zirenak. Makinak agertu ahala horiek ulertzen zituzten hainbat langilek beharko zituzten fabriketan, eta horrela sortu ziren eskola politeknikoak. Ondoren, erdi mailako hezkuntza izenarekin izendatuak izango zirena. Horrela, beraz, B mailako hezkuntza, erdi mailako eta goi mailakoak egongo ziren. Modu honetan antolatutako hezkuntzaren bidez, asko ziren hezkuntza formalera sartzen zirenak, baina oso gutxi goi hezkuntzaraino heltzen zirenak, burgesiaren semeak izaten zirenak. Ordura arte, goi mailako jakintzak esku gutxi batzuetan bazeuden, garai hauetan lan intelektualak inoizan ez zuen garrantzia hartu zuen, eta kualifikatutako langileen beharra areagotu zen. Unibertsitatea sistema kapitalistaren behar berrietara egokitu beharra zen. Eta hori dela eta goi mailako hezkuntza masifikatu egin zen. Ordura arte historikoki baztertutako klas sozialek goi mailako hezkuntzarako sarbidea izan zuten. Lehia eta individualismoa izango ziren garai honetatik aurrera ikasleengan sustatuko ziren jarretak. Eta hezkuntzan bakoitzak egindako bidea izango zen bere kokapen soziala legitimatuko zuena. Ondorioz, goi hezkuntzara heltzeko zeuden mugak ekonomikoak ahulduko ziren. 70. hamarkadako krisiak eta irabazi industrialen gainbeherak politika neoliberalen agerpena ekarri zuen. Enpresa eta zerbitzu publikoen privatizazioa, merkatuen desregularizazioa, gastu publikoaren gutxitzea, orokorrean aurreko fasean sortutako ongizate estatuaren galera gertatu zen alderdi ezberdinetan. Sistema kapitalistaren fase berri honek 3 zentzutan eragiten dio goi mailako hezkuntza esparruari. Alde batetik, zerbitzu publiko guztiak, baita hezkuntza ere, konkistatu beharreko merkatu bezala identifikatzen dira, unibertsitatearen privatizazioa helburu bilakatuz. Bestetik, goi mailako hezkuntza merkatuaren ezaugarri berrietara egokitu beharra dago. Heziketa jarraia, langile interdisziplinarrak, esklusibotasuna, azkenik, unibertsitatera sartu ahal diren kopurua murrizten da graduen presioak igoaz. Aipatuta 3 arrazoiak dira Bologna prozesuaren oinarriak. Bestetik, ikastetxeetan hezkuntza prozesua sistema neoliberalari eta bere beharrei erantzuteko birdiseinatzen da, eta sistema beraren erreprodukzioan jartzen da indar handian. Bereziki, batxilergora doan ikasle kopuruaren zati bat lanbide heziketa gero eta espezializatuagora bideratzen da. Gazteon artean lan prekariorako hautua egin dezagun langabeziaren arazoaren aurrean.
Elite politiko eta ekonomikoek hezkuntza historioki beraien mesede eta interesak asetzeko erabili dute. Horregatik, Bologna prozesua adibidez ez da ezer berria. Ez da harrigarria ere ikasleon eskubideak ez errespetatzea. Hauek praktikara eramateak hezkuntza eredu hau aldatzeko baldintzak sortzen baititu. Arrisku bat da beraz, sistema hau eta jendarte eredu hau inposatu nahi diguten elite politiko eta ekonomikoarentzat. Honi guztiari, inperioek herrien gainean emandako zapalkuntza gehitu zaio. Horretarako, hezkuntza derrigorrezko tresna izan da eta egun ere horrela izaten jarraitzen du. Eskolak herrien nortasuna desagerrarazteko eta arrotzak inposatzeko eremu oso baliagarriak baitira. Honetaz, asko dakigu euskaldunok. Botereak, menperatzaile menperatu arteko harremanak sortzeko eta hauek legitimatzeko balio du. Modu horretan, boterea, talde menperatzaileen eskuetan dagoen jabetza da, eta gutxi batzuk aberasten jarraitzeko beharrezkoak diren klase, sexu eta arrazen araberako desberdintasunak erreproduzitzeko erabiltzen da. Hori dela eta, eskolak ulertu ahal izateko lan munduarekin duten harremana aztertu behar da. Besteak beste, lan munduaren eta klase ezberdinen arteko harremanen ezaugarri diren hierarkikoki antolatutako baloreak, arauak eta gaitasunak oso presente egoten dira gela barruko harremanetan. Gelako harreman horien bidez, hezkuntzak, ekonomia kapitalistaren imperatibo sozial eta ekonomikoak onartzeko beharrezkoak diren jarrera eta gaitasunak barnerarazten dizkio ikasleriari. Modu horretan, kapitalismoak neurri handi batean hezkuntza eta honetatik sortutako esperientziak bideratzen ditu. Klase, sexu eta arraza ezberdinetako ikaslei, gaitasun, jarrera eta balore ezberdinak barneraraziz. Neskei eta mutilei adibidez, bizitzarako espektatiba ezberdinak barnerarazten dizkie. Haien ikasketak, lana, etxean duten jarrera, lagunekin dutena, guztiz baldintzatuko dituztenak. Izan ere, eskolek lan banak eta islatzaz gain, gizartearen baitan dagoen mailaketa osoa islatzen dute ere bai. Hezkuntza kapitalismoaren alderdi ekonomikoa erreproduzitzen du, baina hori bi zentzutan egiten du. Lanindarraren gaitasunak eta arauak erreproduzitzen ditu, eta produkzio harremanak erreproduzitzen ditu. Lanindarraren gaitasunak erreproduzitzeko ikasgaien edukiak eta kurrikulum ofizialetan agertzen diren ezagutza eta gaitasunek balio duten bitartean, lanindarraren arauak eta produkzio harremanak erreproduzitzeko jarrerak, baloreak eta bereziki ideologia dira barneratu behar direnak. Bigarren hauei dagokienean, lehenik eta behin aipatu behar dena da, kasu gehienetan erreprodukzio hau ikasle eta irakasleen bizkarretara gertatzen dira. Hau da, eurak kontziente izan gabe. Kasu gehienetan, ideologiak bere biziko papera jokatzen du barneratze horretan. Ideologiak gure egunerokotasunean egiten ditugun ohitura, errutina eta praktiketan dauka bere alde materiala. Ideologiaren alde materiala adibidez, eskoletako eraikuntzen arkitekturan ageri da. Gela separatuek, bulegoek eta patioek lanaren banaketa soziala berresten dute. Horren adibidea ere, edozein klaseren mailaren antolaketa. Zeinek dakien eta zeintzuk ikasten diren argi ikusten duena. Hala ere, goi klasen ideologia ez da besterik gabe barneratzen, eta batez ere derrigorrezko hezkuntzako kurtsoetan erresistentzia jaso du. Hori dela eta, erreprodukzio ekonomikoa ez da inoiz erabatekoa, eta eskolak ideologien konfliktu gune bat dira. Oso garrantzitsua da argi izatea ikasle kritikarako zein erresistentziarako beharrezkoa den oinarri bat eskoletan lortzen dugula. Baina ekintza horretarako oinarri historiko eta materiala eskola instituzioetatik kanpo bizi dugune oposizio eta gatazka ingurutatik lortzen dugu. Ekintza hitz baino behar hitza. Erreprodukzio kulturala, kultura jokatzen duen papera da. Klase gizartean, sexu ezberdintasunen eta herri eta nazio gatazken erreprodukzioan. Eskolek ez dute soilik gizarte dominatzaile islatzen. Ez dute zuzeneko eragina jasaten elite ekonomikoen boterearen gandik. Eta ez dute esplizituki dosilitatea eta salpalkuntza inposatzen. Gizartean existitzen diren botere harremanak, garai batean indarrez ezarriak izan zirenak erreproduzitzen dituzte. Horrela, kultura dominatzailea produzitu eta ikasleen artean zabaltzen dute. Egiten duten hori kultura izatea edo ezi izatea dela barnerarazten diguten bitartean.
Klasetan banatutako gizartea indarkeria simbolikoaren bidez erreproduzitzen da. Indarkeria simbolikoa, klase dominatzaileek jendarteari haien interesak asetzeko beharrezkoa den mundu ikuskera konkretua barneraraztea da. Askotan eskoletan kultura baliotsu bat inpartzialitatearen eta objektibitatearen izenean transmititzen denean, mundu ikuskera dominantea zabaltzen ari da. Adibidez, historia klase inpartzialak garaien historiaren kontakizuna dira, errege, enperadore eta estatu boteretsuenena. Hori dela eta eskolak ez dira neutralak. Eskoletan transmititzen duen kultura gizartea osatzen duten kulturekin dago erlazionatuta. Kultura dominatzailea eta bere oinarrien gainean eraikitako azpikulturak baieztatzen dituen bitartean, bere eskuetatik kanpo geratzen diren eta kontrakulturak ezestatzen ditu. Gizarte talde ezberdinek transmititzen dituzten elementu kulturalek, hizkerak, kapital kulturala osatzen dute. Eskolek kultura dominatzailearen kapital kulturala transmititzen dute batez ere. Hori dela eta, horrekin lotura mehea duten familietako seme-alabak desabantaila argian aurkitzen dira hezkuntza prozesu formalean. Boterea duenak hezkuntzan nabarmen eragin dezake. Horregatik, lehentasuna zerk duen eta garrantzi handiena ze ezagutzak duen erabakitzearen atzean boterea egoten da. Ezagutza hauek, klase dominatzailearen interesak eta balorak zabaltzeaz gain, boterea ez dutenentzat garrantzizkoak diren ezagutzak ezestatu eta marginatu ohi ditu. Hori dela eta, kultura dominatzailea ez diren kulturak ez dira ezberdin eta parekoak bezala ulertzen, ezberdin eta gutxiago bezala baizik. Bitartean, kultura dominatzailearen hizkera, gorputzaren postura, erlazio sozialak eta oro har kapital kultural dominatzailea oso barneratua duten ikasleak privilegiatu bezala tratatuak dira hezkuntza sisteman. Horretik aipatu dugun bezala, kultura dominatzailearen, jarreren, baloren eta ohituren transmisioa ez da esplizituki gertatzen. Ulermen kontzeptutik haratago doan ikasketaren bidez, hezkuntza kapasa da ikasleei etika bat, mundu ikuskera bat, filosofia politiko bat barnerarazteko. Ez hartu goiar eskuarekin edo egon zuzen bezalako agindu insignifikanteen bidez. Baina gizartean dauden talde menperatuek ere, euren produkzio kulturala aurrera eramaten dute. Hori dela eta, kultura, klase, sexu, arraza eta herri ezberdintasunak mantentzeko eta aldi berean, oposizio, resistentzia eta aldaketaren aldeko borroka sortzailean dago murgilduta. Kultura bakoitzak, jendartaren partetik duen legitimitate, edapen eta boterearen arabera, tendentzia bata edo bestea gailentzen da. Kultura dominatzaileak duen hegemonia ez datza bere onarpenaren inposizioan, bere aurkako jarreren, oposizioen eta alternatiben prebentzan baizik. Adibide bat, bereziki batxilergoko bigarren mailan eta unibertsitatean inposatzen den ikaslaren full-time eredua da, zeinetan ikaslaren eguneroko denbora edukiz eta lanez betetzen den, lan intelektual gainkarga eta estres izatea, eta eskolatik kanpo beste kontu batzuetan pentsatzeko aukera eta gogoandirik ez izatea bilatzen duen. Hori eta dominazio ez dago berez ezarri eta mantendua inolako esfortzurik gabe, eta egunerokotasunean bere gaientza mantentzeko tresnak erabili behar ditu. Modu berean, erresistentzia eta iraultza kulturala eraldaketaren aldeko presio etengabean aritzen diren pertsonen jarrera, balore, ohitura eta ezagutzaren bidez gertatzen da. Dominazioaren inguruan egiten den edozein azterketarako ezinbestekoa da horretan estatuak duen papera ulertzea. Estatuak klase, sexu eta herri konfliktu guneak dira, eta sistema kapitalistak bertan duen hegemonia da. Estatuak kapitalisten interesei erantzutearen eta bere kultura dominatzailea erreproduzitzearen zergatia. Hori dela eta, lehenik estatuak eta kapitalismoaren arteko erlazioa azaldu behar da, eta ondoren estatua eta hezkuntzaren artekoa. Estatua aztertzeko klase, sexu eta herri arteko harreman asimetrikoak eta klase altuen hegemoniaren praktika ekonomiko, kultural eta politikoa oinarritzat izan behar dugu. Hegemonia modu dialektikoan ulertu behar da, gizarte kapitalistako estatuan, uneoro aldatzen ari den indarra eta kontsentsuaren arteko nahasketa bezala. Hegemonia bizentzutan ulertu behar da. Lehenengoa, talde agintarien arteko aliantza sortzea da. Duten boterearen eta talde batek besteen interesak bere interes propioen barnean artikulatzearen ondorioz. Horrela, talde aliatuen arteko mundu ikuskera komunak artikulatzea da hegemonia.
Bigarrena, klase menperatzaileen eta menperatuen arteko harremanak erreproduzitzeko indarraren eta ideologiaren erabilera da. Hegemonia beraz, pertsonen pentsakeraren eraketan igartzen da, bere eraikuntzan eta pentsatzeko eraren kontrolan izan nahi izatean. Estatuak eta eskolek zerikusi handia dute ezagutzen produkzioarekin, eta beraz, talde dominatzaileek duten hegemoniaren mantenuarekin. Liberalen arabera, estatua estruktura neutral bat da, administratiboa, jendartearen nahi eta behar orokorren arabera funtzionatzen duena, klase eta sektoren interesen gainetik. Hala ere, errealitatea ez da horrelakoa. Estatuak harreman mota ezberdinak antolatzen ditu produkzio kapitalista, ikusmolde dominatzailea eta horrek dakarrena zerbait naturala balitz bezala ikusteko. Estatuaren barnean, klase dominatzaileak elkarren artean borrokatzen ibiltzen dira gastu militar kopurogatik, zerbitzu sozialetako gastuen murrizketengatik, baina produkzio kapitalistaren oinarrizko harremanak inoiz ez dituzte kuestionatu ere egiten. Estatuak ez ditu esplizituki klase baten interesak defendatzen. Sistema kapitalistaren barnean koka daitezken kideenak baizik. Modu horretan, indirektuki klase menperatzaileen interesak asatzen ditu. Menperatuen legitimitatea jasotzen du, eta sistemaren biziraupenerako tresna oso garrantzitsua bilakatzen da. Iela eta, esan dezakegu, estatuak funtzio bikoitza duela sistema kapitalistarekiko. Kapitalaren beharrak asetzeko balio du, eta aldi berean, klase dominatuen onespena irabazteko bete beharra du. Azken hau, honako hiru emaitzeei erreferentzia eginez burutzen saiatzen da. Ekonomikoa, mugikortasun soziala eta American Dreama ideiaren bidez, ideologikoa, eskubide demokratikoen defentsaren diskurtsoarekin, eta psikologikoa, zoriontasuna bizitzako helburu nagusi bezala jarriz. Hala ere, harreman kapitalisten inguruan estatuak hezkuntzaren bidez ematen dituen hitzen eta errealitatearen arteko kontraesanak oso argiak dira. Ez dago ohia mugikortasun sozialik, espezializazioa eta esfortzuaren ideiak langabezia tasa handiekin topatzen dira. Maila altueneko erakarpen kapitalista, aisialdiaren, edertasunaren eta zoriontasunaren eskuratu ezinezko irudiekin lotuta egoteak frustrazioa dakar. Estatuaren aparatuaren parte bezala, eskolek eta unibertsitateek paper garrantzitsua jokatzen dute klase dominatzaileen interes ekonomikoen asitzean. Hori nahiko agerikoak diren interbentzioen bidez ikus daiteke. Selektibitatea bezala zertifikatu estatalak ikastetxeek produzitzen dituzten ikasleen kalitatea neurtzen dutenak, irakasgaiak garrantziaren arabera zail eta erraz bezala sailkatzen dituztenak, gradu ikasketa espezializatuak, mugikortasuna, futurismo eta positibismo zientifikoa, zientziaren garrantzia, trebetasunetan eta memorizazioan oinarritutako irakaspena. Estatua ikerketaren eta oinarrizko ezagutzak transmititzearen kosteaz arduratzen da. Ondoren, horren fruituak sektore pribatuari egotzen dizkio, behin hauek lukratibo bihurtu direnean. Kapitalaren metaketarekiko estatua jokatzen duen paper argia da, ezagutza tekniko-administratiboen produkzioa diruz laguntzen duen heinean. Estatuak hezkuntza derrigorrezkoa bihurtzen du, eta ikasleen arteko lehiaren bidez, hezkuntza eredu dominatzaileekin bat egiten ez duten ume eta gazte asko eskapaz bezala definitzen ditu, eta euren jarrerak zuzentzeko profesionalak bideratzen ditu. Errua ikaslearengan bilatzen da, ez gizarteko ezberdintasunetan, eta honek hezkuntzak gizarterako beharrezkoak kontsideratzen diren pertsonen erreprodukzioan duen papera agerian uzten du. Estatuak jakitearen eta egin ahal izatearen arteko erlazioa ere legitimatzen du eskolen bidez. Horrela, gehiengoari erabakitzeko eskubidea ukatzen zaio, eta lan horri buruz dakiten profesionalen esku geratzen da. Horregatik, hezkuntzari, ekonomiari buruz hitz egitean, gehiengoak ulertzen ez duen hizkera, adierazpidea eta abar erabiltzen dira. Geletan ere irakaslea da dakiena, eta horregatik denek onartzen dute berak erabakitzea zer ikasi behar den, zer den garrantzizkoa. Baina berak ere bere gainetik dauden profesionalen esku uzten du, zer eta nola irakatzi behar duenaren erabakia. Modu horretan, erabaki horien inguruan ez da hitz egiten, eta gutxi batzuek hezkuntzari buruz erabakitzeko boterea dute euren eskuetan. Errealitatean gela batean ikasle eta irakasleen artean nahi duten hezkuntzari buruz erabaki ahalko luketen arren. Dago, hezkuntzak menperakuntza logika transmititu baino askoz gehiago egiten dute. Adibidez, botere eta politika, hauteskunde bidez eta eskubide demokratikoen inguruan definitzen direla transmititzen dute. Errealitatean hori horrela ez den arren, ideologia horren transmisioak askapenerako balio dezake. Arrazionalitate kapitalistarekin eta irabezien bihatze zoroekin kontraesanean datorrelako.
Azkenik, gogorarazi behar da, estatuak hezkuntzarengan egiten duen interbentzio zuzenena legeen bidez egiten duela. Adibidez, eskolen oinarri politikoak batzutan epaitegitan erabakitzen dira. Hezkuntzan, arraza integrazioa bultzatzearekin gertatu den bezala, edo dekretuz, edukazion zibika y konstituzional ezarri nahi duten modu berean. Hezkuntzaren bidez sistema kapitalista birproduzitzen da, baina hori ez da inoiz 100% gertatzen. Erreprodukzioa neurri handi batean egiturazkoa denez, erresistentzia ere askotan egiturazkoa izaten da. Ikasleek uko egiten diote euren errealitatearekin bat egiten ez duen ideologia barneatzeari. Uko egiten diote euren etorkizuna jada erabakita egotearen ideiari eta kasu askotan ere uko egiten diote irakasleen, estatuaren, gurasoen eta beste autoritateen aginduak betetzeari. Ezin dira erresistentzia guztiak iraultzaile kontsideratu, eta horregatik erresistentzia automatikoa berez gertatzen dena eta antolatua gizarte eraldatzearen aldeko lanean ibiltzen diren ikasle eta irakasleek egiten dutena berezi behar dira. Ikasleok Euskal Herrian asko dakigu hortaz. Urte asko dira erresistentzia antolatuan edo lan iraultzailea egiten konprometitu ginen, eta belaunaldiz belaunaldi amets eta helburu hori zabaldu izan dugu. Oraingoretan, ikasleon iraultzari ekarpen berri bat egin dio, eta gure lana hezkuntzak burutzen duen funtzio erreproduktiboa eteteko gai dela argi utzi nahi dugu. Herriaren interesei erantzuten dien eta herriak berak aurrera eramaten duen hezkuntzak jendarte herri bat eratu dezake. Eta hori dela eta ikasleok hezkuntzaren aldaketan eta elotzan lan egiteko konpromisoa hartzen dugu. Ikastetxez ikastetxe beste hezkuntza eredu baten alde egiteko ordua heldu da. Dagoena ezagutu, azaleratu, erreprodukzioa eten eta alternatiba sortzeko ordua. Hezkuntza herriarentzat! Ikasleok iraultza!